Eso sin jaiak ospatzen dira, horixe da arrazoia. Eta bertxotan egitea asmoz, baina azaltzera noia. Kendu behar dut neurrien hautsa, eta errimen erdoia. Ea ez den oso aspergarria, Jokin Dabion sermoia. Jokin Dabion sermoia. Lasaieneko zu eta biok aintxarrak ere ez gara. Naizta gutxitan egin bertxotan, gutxi atera plazara. Eguraldira begiratuta, lehen ilun zegoen ara. Biok kantuan hasi gara ta, eguzkia atera da. Eguzkia atera da. Eguzkia ere atera da bai, eta hortaz galdetuta. Iruditzen zait azken aldian, ez gaudela oso ohituta. Ala ta guztiz kontu txiki bat, Jokin kontuan hartuta. Lainoak, zeruko lainoak joan arren, burua dut lanbrotuta. Burua dut lanbrotuta. Eneko lasai soluzioa, izan baduzu aukeran. Nola euskaldunen artean eta ohitura zarrekin geran. Hurbildu zaite mai hortara, lagun guzti hauen eran. Txorixo pixkat jantzazu eta sagardo pixka bat edan. Sagardo pixka bat edan. Beraz txorixo eta sagardotan, konpondu neike problema. Baina badaki Jokin gaurkoan, zaudela hemen aurrena. Ta horregatik hartu behar dut, esplikatzeko baimena. Jakin plaen txin ezozi dela, Eibarren arrate dena. Eibarren arrate dena. Nola hementxe bazter ederra, plaza ederra daukaten. Kantua ere antzerakoa, kantatu alako baten. Ezoziko ama diozu eneko, guztiek jakin dezaten. Non sortu ote zan lehenago, ezozin edo arraten. Ezozin edo arraten. Txalorri.
Esto dura hori, eh? Hau betri podia, beha. Bai, ondo hau. Bi auzo oie badute antza, ta abestia aurrena. Hortaz aparte ere esan leike, aizpabikiak direna. Restaurante bat bebada hemen, fama handia duena. Bakar bakarri falta zaizkio tiro platoa, Ta irratiko antena. Bueno, lagau eta ondoren eztabaidatuko dugu. Herri kirolak gaur egiteko badaude hainbeste modu. Harri jasotzen hor dabil bera, begiratuko diogu. Apustu egin zazueneko, zenbat aldiz jasoko du, Iru minutuz amar altxaldi, nire ustez horrekin bale. Seguru nago ondoren ere, ez dute egingo kale. Bitalde daude gorrita urdin, galtzaile ala garaile. Baina nikaina izerditzea, majo kostatuko zaie. Ondo. Berotzen dabiz izerdi pixkat, bekokian badutela. Ta zerrarekin alde batera, ta besterari direla. Jakin nahi nuke hori egiten, haieneko dena dela. Hasi aurretik enbor guztia, moztuko dute horrela. Arrazoi duzu berotze hortan, luzatzen ari didala. Ta enborrari atera die, zerrautxa eta espala. Ni ere nago izerditanta, orain ulertzen dut ala. Zergatik handen jokin bertsoa, itzan kirol nazionala. Hasta itezela, beraz egurren, lehenengo hasita segi. Giroa dago eneko orain, tentxo eta beroegi. Herri kirola interesatu, egiten zaidanez neri.
Onenak irabaz dezalata Animo vitalderi Animo vitalderi.